Kaixo, Joseba, Filek eta Ekain geha, Ordiziko Lano tabernakoak, eta bueno, gaur tabernera kotziko dizugu pixka bat, zeke guazen barrua. Taberna, 16. mendeko jauregi baten dago barneratuta, aurten 101 urte jikizun Ignacio Lanok, ondoren 3 generazio pasadia beraien arten, eta guk 100. urte horren hartu gendun. Nire sozioa Fil, Zelanda berrikoa da, eta duela 11 urte etorri zen honea Ordiziko rugby ekipon jolastea, eta pentsatzen gendun besten gentza peitu beharren, guretzako lan egitea, danai buelta bat eman genion, eta mantendu nahi izan duguna izan da barrendero benetako zezen baten burua zeon, eta ditugun plateren artean betiko produktuak, oain igual beste erabatea elaboratuta, baina beti mantendu izan dugu Mari Carmenek egiten zituen txampinilla errezeta berdina, lehen kristuen exita zauketan, eta oain ere jarraitzen dute exita daukitzen. Daukeun berezitasun bat da, sukaldean parrilla bat daukagula, labe parrilla bat, eta orduan material asko dauzkagu parrillan bertan egiten ditugunak. Baina ega dezue, olagarroa parrillan pintxoa egiten erakotxuko dizuet, eta aber gustatzen zaizuen. Olagarro pintxo egiteko, osagaia zeintzu dian esango dizuet, evidentemente olagarroa, patata krema egiteko patatak, egosita dauzkagu ja, esnea, nata pizka bota dioguna, eta piperra hauts beltza. Balio olia hemen dago ja eginda, eta txipiroian tinta botako diogu, kolore beltza eta arrai zapore pizka bat emateko. Eta gainetikan olioa piperra hauts gozoakin naztuta. Orduan, zuritzen hasiko geha, pizkanaka, behin egosita oso erreza da zuritzea. Nik berez garai baten ingeniaritza ikasi nun, eta ingenierio bezala lanen ahituta gero, aukeratu nun nerea etzala ordenagailu baten aurren eseditautea, ura utzi, eta tabernan hasi nintzen uneko unen. Hurrengo pausoa da, denak matxakatzea, pure bat lortzeko, eta gero botako diogu esnea gain pizkatekin, eta piperra hauts beltza. Pintxo egitaz aparte, jantokin dauzkegu, hamburguesak, txuleta, eta azkeneko kartan atera genduna izan zen txerrikumea, baita ere parrillan eginda. Parrilla honen dauken berezitasun badak, temperatura oso altuak hartzen ditula, orduan janaria oso azkar egiten da. Masa guzti hau, irabe gaiokin pasatzen dugu, krema tekstura gehiago hartu dezan. Eta, orduan honekin ja, krema bukatuta. Oain emango diogu alioliari. Aliolia ja eginda daukagu, eta nastuko diogu txipiroian tinta. Bastante botatzen diogu, eta zaporea ere ematen dio, arraian zaporea ematen dio. Azkenen, olagarroa parrillan egitea geritzen dugu, orduan, olagarroa hartuko dugu, eta ingo dizkiogu labanakin korte batzuk, parrillako beroa barrua sartu dadin, eta honekin ja parrillan sartuko da. Olagarroa parrillatik pasa ondoren, zatira moztuko dugu, eta ingo duguna da, daukagun krema, platerean oheba bezala egiteko, eta hemen gainen olagarroa. Txipiroian alioliakin dekorazio puntu bat emango diogu, olioa eta piperra hauts gozoakin, pixka gainetikan pulpoai brillo pixka bat emateko. Azkenen ja bukatzeko, maldon gatz pixka bateko diogu gainetikan, bixi puntu bat emateko. Joseba, hau izan da zuentzako prestatu dugun pintxoa, olagarro pintxoa. Espero ez zuen gustoko izatea. Eta, badakizu nun gauden. Olano tabernan, Ordizin, zuen zain. Nahi zuen arte. Venga, agur.